Ongietorriak ikusentzuleok, zaudelaren hirugarren saiotara. Gaur, gombiatu berezi-berezi alkau. Hogeita hamar urteko astigartarra, ornanikoa esan duen bezala, astiarrakoa. Gurekin, hain lauro, ongietorri. Eskerrik asko. Bueno, honi baren izan genuen azkeneko saioa, txapelketei dagokionez. Eta, bueno, urrengo biara munean edo, ze gorputzaldi, pena, Hora, ez dizut tukatuko, ez dut gizontasunan zamarra jarriko, bai, triste nago. Ez finalea pasa, ez pasa beha baino gehiago, niretzako importantia zalako bersotan ikia erakustia, bueno, ba, aginek hola ikio bersotan, eta ba, gustatzen zu, ez dizu gustatzen, odana darakoa, baina aginek hola ikio bersotan, eta justu, ba, niretzako saio importantiena edo foko gehiena nahi behida zeren saio hortan, ba ez nuen, enunin bersotan. Jo nintzen jarreraz eta bersotan ikea, jolastea jo nintzen, baina etzan atea. Ez da egitzeatik, baina etzan atea. Komentatzen nuen, ez, saioa berare, ez da egitzen, koste ez ditzaion, da gora berak eukizitun, da egia da, ba, aginen brioiz, alare, osatzuk eta zian, bai puntuka, bai, ez? Bai, ni puntuka eta bakarkakoekin ere oso guztua gehiatu nintzen. Baina, igual nire puntu fuertiak dian hortan, ez nuen asmatu, ez kontuatzen nintzen ez nakala brilloik bertsuan. Eta gure bertsok eran bertsuet brilloik ez baldin badaka, gaitan ez dut uste gaizki kolokatu nintzenik, ez diskursioak gaizkin emilenik, baina bertsueik eko modun eta ejekuzioan, da txispa hori bilatzean, bastidakin konparatu zahen ez luz. Eta ez dakitzeatik. Bueno, ikusiko dugu kontua-kontu, matematikak arrasatote kasi-kasi, beketik kanpora, ez? Bai. Ez da jo neuri izan biharrik, ez da matematikak izan biharrik, jakiteko. Bueno, orduan, bukatzen da, ez? Arori, baina txapelketa nola bizitu ezu, ez? Azkenian, eromen ontasartzea ireietik aurrea gutxi gora bera, Euskarriko parte handi bat guru belarri hortan, ez? Eta zuek ere, ze, nola bizitu zu txapelketan ibilbidea eta nola? Nik uste, oan jabein bukatuta, iruditzen zait luzen zaitela. Gu entrenatzen hasi ginen nian, udara aurretik hasiko ginen entrenatzen, ni mendiluzekin biltzen, ilastero, bakarkakuak eta pixkate prepatzen udara aurretik hasi ginen, udaran alako deskantzu edo, bueno, ba, plazak pixkat eta beste zurrumilo batian sartzea. Eta geho ja irailean tope sartu ginen. Eta nik inoiz baino gutxi jo entrenatu eta urten. Bai, egoletu behar nizu, zer denei ez aldatzen zemuz zer denbora egan eskaintzen. Nik inoiz baino gutxi jo entrenatu eta urten bi umiak diala medio. Eta uste dut horreatik bastida arte ondo iritsi nintzela. Gero bastidan foko asko gerritu zian o jarri zian nahi behida. Eta azkeneko aste hauek luze txintziz. Bereziki egunero pentsatzen nolako txapelketan. Ja. Oain darla lau urte ere... Kasi hobetu egumiak entreten ditutu egotzen da. Oida. Asi que, euki egumiak. Bertxatan ondo nahi bazen. Bai, nik uste importantzi gehiago, jo, ez da, egite importantzi gehiago da nintza, baina egunero, gauza bat ez bali mazan, baten baten tuita zala, beste baten mezua zala, beste baten bersuak entzutia zala, beste baten entrenamendua zala, egunero presente. Eta azken nien horrek nahi ez dare, labanak amuztu egiten du lehiltzen zait. Impresilua, bai, puntu bat arte ondo honetik eta ontsaitezke da hor. Bai. Eta baina horretu errerein ez dut. Bai, nik uste bukaerarako errein egizela eta kriston pena dagat horrekin hori gestionatzen jakinez izan. Eta esatez ziaten kontuz horrekin. Unai agerak esatezen botazak mobila erreka. Eta kaso iman nire, bai, igual lehen nintzen nien go erreka momentu honetan. Baina, bueno, baina, jazta. Kontatik ere ikasitea, eta aki. Hala ere, nik txapelketa behira, plaza behira inundik duen gabe, baina oso bersolari maitatua zela esango nuke. Txaluak jasotzen zaitu ezte oltareio eta zeidan, jendia zaioten da agin hori ikusi nahian, da nik uste bai agurretan daula izate dezu gazte hori ez. Berotasun hori txapelketan eskertuko da, nola bizituzu?
Nik pila eskertzet. Eta gainea entzuli kantatzen diot. Bai. Nik. Niretzak hori bai, jakin jatu dik gabe, nik ondo pasatzetelako bersotan, eta nire ustez klabe importantien hori darako bersotan ondo pasatzia. Eta bigarren partian edo neurri berdintxoen publikoa ikantatzen dut. Mm. Nei iritzi zait, publikoa oso importantia dela, eta publikoak espektakulo bat nahi dula. Espektakulo bat ikusi entzutea dihuala kasu hortan, eta espektakulo izor zaiola. Eta batzutan meza hondi xamarra emate ezote den bereziki txapelketa. Horren kezka egitzen di. Orduan, jolas pixkatik ja. Eta nik uste publikoak hoi eskertzen dula. Jolas hoi eskertzen dula. Eta horreatik ematen diala maitasun hoi nahi ere ez. Eta nire egia da asko eskertzen dela hori. Ba, egia da txapelketari bere horretan onartzen diogula, ez dinor gehiatzi ez badu ere hori horra danik, humorerako berezik irekua ez dala, eta aldi berian igual entzulea bada horren egarri, ez? Ze, nabaitzen da, kolpe txiki bat dagoen momentu lau, publikoak erreakzionatzen dula azkar, ez? Egoazuk hori bai, ez dakit, erreztezula. Ba, zoete, bertsolari batzuk bereziki takit, umorearen erabiera da umoreari lotzen zatenak, publikoak ditunak, ez? Mm. Bilatutakoa da, bertsoa bizitzeko modua da. Mm. Ba, nik uste izateko modua dela, eh? Bertsoa eta parte, nik uste umoria beharrezkoa dela. Ez dela, bizitzan, orokorrian gauzei aurreikeako momentun jarrera. Zuk erabaki dezakezuna jarrera da. Arazo baten aurrian edo egoera baten aurrian zuk erabaki dezakezuna jarrera da. Zuke jarrera egoera horrekiko. Eta nik uste umoria kasu hortan oso beharrezkoa dela. Eta mundu honetan oso beharrezkoa dela umoria gauzei aurreikeko garaien. Eta txapelketan egia da, ez da kala honbesteko tokilik, nik uste arriskatu adarrako baita ere. Eta, bueno, ba... Baina, izarri entzun izan dut, zortziko hondi bat, eta ez dakin hor, eta agin laburu, eta esan, se jodio, bestiak jakin behar godu, zortziko hondi gare, igual, humoretik hundu gara, ez? Eta, nola gauzatzen bidatzi gabe daudena, baina zortziko hondi, agarreko arentzait, ba, sakon jartzeko joteko dian, da, zuk beste gueltat emateko kapazia jaukitzezu sarri, ez? Bai, nik al baldin bada dramoia ez detin egizetan. Baita. Gero, nik uste, gauza behar, esan lehikela alako inorril gabe, o minizi bat gabe, edo, ez? Baina. Esan lehikezkela. Igual nien ez eskaxena gero hori esateko gara egin, igual nik ez detasmatuko hori esateko gara egin, baina iritzi zait, esan lehikela. Eta nik alegin bat egin dut, propio, indakoa, horrela, gauzatu al, ejekutatu al izateko. Mm-hmm. Asmatuko ez dut asmatuko. Hoi, ja, bakoitzan mailan araberakoa izaten da. Baina nik uste importantia dela. Eta txapelketara torrita, ba, askotan doinua proposatzen dut egun gara, egian elkarrekin kartzelan eta beti xe, ba, doinu hau, uste delako doinu, eta nik beti bintzat bi doinu, eta, bueno, inevitablia balin bada drama, jartze bat limatzen duzte, zure alaba hil da, zui hanka bat moztu izute, eta gero ez da egite, etxiek zu hartu izut, ba, bale, oso ondo ingo dugu. Sartuko behar, ez da horako beste irten bideik ez. Baina, aukera bat limadakau, beste modu batian esateko, bueno, ba, guazen beste doinu batekin esatea. Eta nire ustez, doinuak behak asko bat gintzatzen du gero esateko forma. Era bat, era bat. Pardon, bilak bat. Baina, eta hartuzan dut doinua, humoria, eta beste goza bat bai komentatu nahi nizuna Gipuzkera, txapelketan, ez? Aga, ben iritzi daude deneako bezala, ez? Nik personalak izango izut asko eskertetela, ez? Bueno, terren hortara ematia, eta gaina berrentzait bakarkakuan solemneki itzaiteko hori erabiltzea, ez? Eskotan Gipuzkera guria bentsat lotzen da, ez dakit, hori ez? Humoriakin da, harinkeiakin, da, nik beti zatet, aginek minipin errematu du, niko egintzen dut, eta netzako hori oso gertukoa. Zuk autu bat da, horaxe da, kontra egitezu, ustezu aldea, tapizela kontra. Abarro da esplikatzen duten motxian. Nik uste Gipuzkeraz gauza kontundentiak, mezuak ondo eman lehizkela. Nik uste horren adibide
bat neria behintzat, Arrasaten Berlusconiri kantatu milionien, bukaera zen, kapaztan, eta bersua horrek Gipuzkerakin eraman nuen. Eta nik uste, gauza kontundentiek esan dizkela Gipuzkeraz. Eta seri join dikela Gipuzkeraz. Eta nikoi aldarrikatzet. Oan, Euskal Herriko txapelketan, zen pasatzen da. Joku arau batzu daude. Orduan, hor balantzan jartzen zu, bueno, nik bersotan nola egiten dut, baina joku arau hauek esaten diate, hola inezkio... Hau esan nukela bestia, ez? Bai, eta orduan, obia dela hauin. Orduan, saiatzen naiz erdibide batea ekartzen. Nire burua gehiegi prostitutu gabe, saiatzen naiz joku arauetan sartzen. Eta horren baitan, bai egiten bai humoria, bai sutile izaten, eta bai kontundente izaten. Baina, hoi da, nik Gipuzkeraz egiten dut autu bat, bai, momentu batien bai izan zen autu bat segura asko, baina nire ustez bersokera, bersua, ahozkotasunan neurrian, nik ahoz Gipuzkera erabiltzen dut. Nonda, bueno, kazetari zalanetan nahi izan nahi zenien maila nazionalian, bai, noski euskera batuan, baina gainontzian nik ahozkotasunan enean Gipuzkera ziten dut, eta bersotan ere alegin egizaten dut. Eta nik uste nire firma bat badagoela hor, eta bai ikaz in, bai, baina ez, ez dakit nola esan. Ez zerbait lortu nahi detelako bereziki baizik. Nik uste hola egiten detela izketan, eta bersotan izketan bezala egiten saiatzen. Gerturatu izketa zer. Hoi da, jakin da, ba ez dakit, besteik pe, ezin detela esan, ba ez dakit, maule. Bai, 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 bai. Baina, bai, hortan saiatzen. Ba, ez dakit jendea zintu, baina estimatu da beste batzen partetik. Bale, igandeko saioa gueltatuz, eta boro bilduz, oain arte okitugu ikusentzuleak igual aldera noiz etorriko, oso kamiseta politiak ikuntzunean, loitzunean, ez. Kamiseta arroxan aferan kontura, nik ezin utzi ez, elkarrizketa honetan hori galdetu gabe, eta batez ere zu hitziteko aukera utzi gabe ez, nire ustez, keino politia izan zala oso zuria gaina doni banen kamiseta horrekin jutia, baina nola bizituzu, ez? Nenengo eta bineo garetu horretzu. Nola bizituzu, ba, batian, ez? Hori, ba, azte bete, bueltan da bueltan, ez? Agirin kamiseta arroxan kontu hori, ez? Gezki, gezki bizitu. Hori ez dakatukatzeik, ba, egun bat bi egun oso txarrak basatu nintula. Ba, zurru miluan erdin ikusi nintzen nik ala nahi gabe. Uste dut gaina, injustuare izan zala neurri batian jaso nuna. Baina, bueno, jan nun, buelta eman nion horri, eta nik uste, bueno, kamiseta hori eraman nun doni bandea igandian, ba, esan ez, bueno, jazta. Entzun dut, entzun biharrekoa, ikasi dut hortaz ere, eta listo. Oido kozina, eta ekipio, hemen gelditzen da, eta aurrera, eta nik bersotan segitu. Gero, kamiseta, bueno, bastidako berso haren gainean diskutitu lehiken egin guztia, ni hitziteko presuna hon, nik uste bersotan ibilidan edozeinek ulertu dezakela nik hiru segundu nazkela karikatura bat egiteko, eta karikatura hori hobeto edo okerro egin nahi izan du nula, eta karikatura hortatik enkantatu nula. Ba, ezakit, adibidio nire ez du Euskal Herri guztientzako balio eta horretik ebarkatuko iratze, baina Telecincoko seria hartan, Aidaren seria hartan, Maurizio Colmenerona egiten zunak, beha zan fogo guztiak izazkena, eta beha, persona beha da homoseksuala, aktorea beha homoseksuala da, eta inorkestu lotzen persona hori personajearekin, ez? Eta ni saiatu nintzen hiru segundutan karikatura bat egiten. Claro, nik ere ukibeko banu, denboa gehiago, karikatura hori askoz finego egin banuke. Baina, bueno, hortan gelditu zen, eta pasa zen, eta ez diote, bueltan gehiago. Ondo, bai, atzo irakurtzen hon, baina nero nik botatako tuit baten hostian, aurten ez ote idan egur gehiagi ematen bertsulariei, o esaten ari ari, ez da,
Nei ere horako zeat eman zian, ez? Zaila da, komunidade txiki bagea, gauza batzu baina, ma nik uste bai toki batzuk eman behar diara, baina batzutan toki horiek ere ze dimensio hartze duten, ez? Nik neuk komentatu nunka biztarro esana, gainera egun batzutara eta uste komentatu behar dara, edo aipatu behar dara, baina hortik ez, igual hartzen dian dimensio eta personalizazioa uste hor bagabiltzala, ez? Atzu bertan ere, ba, botatako horren narira, noiz dan bertxolaria zerean, noiz egan bertxolaritzaz, txapelketaz, diskursoaz, bueno, horre bai mugak ez, nola bertxo, baina hau miren artetxekin ere komentatzen genuen, errespetu handiko esparrua da bertxolaritza eta txapelketa, bai bertxolarion artean, normalian ez, beti, eta baita ere kritikaldetik, eta bar, ez, ardu nola sortu espazio sano bat debatentzako, baina persona zehatu gabe. Bai, zaila da, ze gainera oso publiko heterogeneoa dago, eta zuk, kasu horren, humoria egiten dezunean, ez dakit, ba, gaztetxe batien, badakizu zer registrotan funtzionatu dezaken humoriak, zarretxe batien ite bali maizu, badakizu zer registrotan funtzionatu dezaken. Txapelketa adien oso heterogeneoa da. Gaur, batzui kriston grazia egin dakilekenak, beste batzu, ba... Ba, ez dute humori hori humore konsideratzen. Eta ez dakit, sano bizi dugun ere, egoera hori dana. Egia da, fokuak asko jartzen dira Euskal Herriko txapelketan, eta hori asko nabaritu dugu. Eta bertsolari asko ere, ba, niri esan diate kamiseta arroxaren azkeroztik, ba, asko beldurtu diela. Asko beldurtu diela, eta ez dutela sartu nahi, holako jardunetan. Eta pena bat ibiltze zait. Aldi horretatik bertsolariak kokiltzia. Baina horrekan hundu da, ba ez egin. Bertsolariak nik uste konstiente dela askotan ematen duen mezuaz, baina beste askotan ba, improvisatzen nahi gala ere, oso modu prekarioan nahi gala mezu bat ematen hori ere konstiente izan behar dela. Eta barkatzen ere jakin behar dela. Toke bat eman, bai, bale. Baina hortikan kabeza de turko egitea egurra jasotzea, koska dago. Bai. Hor ere... Igual, diferentzia, nire kasun, nahi pasa izan duzet saio bat egin eta zehose norbait gustoko ez dana kantatu eta persona hori etorri da. Ia egin, baetzaia gustatu hemen indekena. Baina hortik sare sozialetarako saltua edo iritzi artikulotarako saltua nik uste aldia hor dagoela. Eta sare sozialetara saltu ematen duenak edo iritzi artikulotara saltu ematen duenak kontuz ibili behar du da horrekin. Zehatzien personak hau dut. Ez bai, baina komplikatu da, nik horretik esaten duen, ez? Nola batzutan dimensioak ere aldez aurretik, oza, esateko aukeroan behar du. Bai. Igual, privatutik gara hori bai, baina, jara, esate genuna, ez? Bale, bueno, dekena esan dugu ez dut, orduan, ja, oain, itzen zakon txapelketaz, tranquil. Ze, hori esaten zuen, miren artezik esaten zuen, speaker korrerrak egon godi ala txapelketan isututako guztientzako, hori gabe ere, guk, bai, plaza mana izugu. Nola ikusi ezu txapelketa, txapelketa oroar, aurtengoa, zorokeri guztiontan, ze gai, ze usain, guzt, kidia nola ikusituzu? Hor badaude, ertz askoa. Ez dugu demoek emango eta nazi ditzikeko. Baina hor badao alde batetik gaia eta mezuan kontua, esan ez zehon, gaia hauekin zen mezu eman leken noaino iritsi gaitezken, noaino interesi garri izan daiteken bersolaria, noaino interesi garri guztu zailen bersolaria izaten, eta beste bat bersolaria behi dago kiona, ez? Nire ustez, asko egia, ez dakit nola esan, jendia espertzeko arriskua daula esan duken. Aigia la berso formato bat egiten, ez dakit dan baldintzatua edo dan ala aukeratua, baina aigia la jendia aspertu lezaken berso molde bat egiten. Eta teknika garrantzi asko ematen, segura asko lehen esaten genuen joku arau horiek ala diotelako, teknikai garrantzi asko ematen, eta mezuai ez dakit noaino. Bat,
zuk teknika dakazu eta mezua dakazu. Eta segun zer ematen diozun garrantzi gehiago, jarri dezakezu teknika mezuan zerbitzura edo mezua teknikan zerbitzura. Orduan, nik uste arriskua daola garaiuntan jartzeko mezua teknikan zerbitzura. Alegia, teknikak uzten dianen arabera esango dut mezu bat edo beste. Bai. Bai, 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 ez dakit. Jongo beha onenen gana, esate bateako. Ba, Maialenek esate bateako. Maialenek beti jarriko du teknika mezuan zerbitzura. Garantzitsuena mezua da. Eta mezu horri forma bat emango dugu. Forma kikera erri importa du. Gau, persoetan egia. Baina, nunbait sakrifikatu behar balin badet, zerbait, teknika sakrifikatu behar. Ez ez mezua sakrifikatuko. Eta nian bezala, poto txiki batekin. Ba, poto txiki batekin, bai. Bai, ba, hau lizentzi txiki batzuk hartu, zedo da nalako. Baina, garrantzitsua da, barrun da honak. Ero, zelofana ere importantia da. Bai, bai, bai. Zelofana ikazua jartzen ezu, oindik ere politiagoa. Baina, barrun da honak. Eta nik uste, daola arriskua zelofanien gelditzekoa. Bai, bai, bai. Nik uste... Formai... Nik uste, daola arriskua, bai, mezua teknikan zerbitzura gelditzekoa. Oso interesatzen, bai, bai, bai. Ikusiko da, zatea baino, bai, bai. Bai, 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 ezekit, daun puntuatzeko moduan gatik eta joku erabagoen gatik. Bai, nik uste hori gainea, badagoela jamai gainean, ez? Batzutan esatea zu, bat arriskatzen da, baino, ez da, erantzuten da. Ez jartzen bat egin diskursua ulertzeko beti, dala ezak izakortazio. Erantzuten da. Eta poto ez itiatik, poto itiatik, poto itiatik, poto itiatik jartzeko edo zer gauza, eta salbat ditu. Poto inbalu, bertso hori zakarta. Hori aldeaterik. O, beste horretak esaten ditu gestona, baino, erritma simpliak inda modu zean, eta ez datek ez errez, baino, inditu dena perfecto, eta igual balio du, ez? Hor badago ez da gara, ez? Bai, bai, askotan badan su artifizialen zera bat, ez dakit, ba, denak egiten dugu, oh, nole, ze politia, eta gero pentsatzen jarretzen, baina ze esan du. Eta igual ez izu aportatzen ezer, nezu horrek. Baina politia, eta denak, ez publiko, ez paile bakarik, jendien txalotan nabaitzen da, oh, eta, gero aztertzen jarretzen, ja, baina... Ez ematen jo, ez? Bai, hortako importanti izaten da, bersotaz ez dakin jendia. Bai. Nire ustez, bai, bai, ez dakit, nik etxian dazkate, teknikaz ulertzen zuen jendia, iso, ja, baina, baina nahi hauetzen ikustatu, nire iso, joe, eharkin du. Eta igual etxiko iso, baizea, baina nahi etxiko ikustatu da, zeatik, iso, bidaz esan duen. Karo, karo, karo. Eta nio pentsatzen jarretan, eta egia, eta gu igual kontagiatuta daude. Era bat, di saio eta goten ere ditu nahiz txapelketan zehar duari. Bereziki bertso zaria ez da jendiakin, eta itezizu egatera batzuk, erantzuten ere ridikula sentitzen da, ez? Baina hau zetik eta hobia aurrekoa baino, eta zuk, bueno, ba, eta bai, bai. Bai, bai, bai. Bueno, ba, bukatzak guteko, hoxe, atzo nik ustetu, no? Ba, beka beste batzu bentzat, izan da dira, baina, ne ustez atzo oso politxe itxi zen duen, da, bersoa usta gute zaizu eta gozau inizu eta ez zautu zaitu unok, alaxe zautu zaitu urteotan, eta alaxe jarretzeko gugua dakazula, ez? Bai, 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 dudik gabe. Nik, guk bersoa soran askotan esate dugu, ez? Bersoa, bai, bat, txapelketa daude, plaza daude, baina momentu batzien bukatuko da, oi? Zain zut, guk bersoa bizi dugu bertso bezala. Eta jolas bezala, eta ondo pasatze du bersotan. Eta irutzezegu, jendiek ere ondo pasatzeakela gure bersoakin. Eta disfrutatu egiten dugu horrekin, jolas horrekin disfrutatu egiten dugu. Eta txapelketan ez baldin bada, ba, plazan segiko dugu. Eta plazan ez baldin bada, soziedadian segiko dugu. Eta soziedadian ez baldin bada, ba, dutxan segiko dugu. Inok entzun nahi ez gaitu nian nahi guan txu, han segiko dugu. Tumban favorez jarri beste da sole bat. Eta, bai. Gustatik ez egu, eta nik uste hori importanti dela, eta bersua hola bizi behar dela. Eta miren artetxek bukaeran esatzen da, nahi asko gustatu zitzen. Mediokriak geanok edo sentitzeianok alare ondo pasatzeko eskubidea eta aukera badak. Eta nik uste hori importanti dela. Txapelketa, bersua jolos badala eta ondo pasatzen da. Ba, hori, eta zetan ikusko. Baina.